Gabon eta ongi etorri ikusentzule Letren Errepublika txiki honetara sautrelara. Gaurkoan gonbidatu berezia ekarri dugu idazle ospetsua da, idazle handia. Ea asmatzen duzuen orden. Pedro Reverte, Manuel Rivas, Luis Jaramburu Altuna, ez. Pista bat emango izuet. Zapelaitza dela. Hilarion zapelaitza. Gabon, Hilario. Gabon, Hasier. Zemuz geha. Zebilizea, eskari bat aguzti. Geho kontatuko izu, Hasier. Baina esan nahi nun, hasi baino lehen, telebista guzti daukela egazti bat. Espainola agila roja daukat, guk hemen zapelaitzotik, ja. Zapelaitza. Doratu ba. Doratu ba, bai. Earki, emate aldiozu netol. Bai, pasatze batzutan netol, bai. Bai, bueno, earki, Hilario, gaur ze karri diguzu, ze aportazio egin diozu euskal literaturari. Gainean dana, Hasier. Nere igeltsuko esaerak idatzei jotu. Igeltsuko esaerak? Igeltsua ez da anfibio txiki bat, igeltsua eskaiola da. Bai. Eta, hemen dauden gauzak, nik idatzei jotu. Earki, eta zertan oinarritu zean, nola pentsatu duzu? Garagarria baita, idea hori esan nuke, nola asko postu bururatu zuen zaizu? galdetzia, Hasier. Behi motuan ijuela hogile ostea. Motuan jutetzea hogile ostea? Alaxe jutenez, bai. Romanita? Zea, frantzesa, beti. Bagete, bai, nire alper xamarranista, bagete, xamarra. Bai, polo hori nahiko frantzesa da. Hoi da. Ta antxe motuan ijuela, zea, akalien dauden pibote osteioitako bat altxa zuen, da antxe eroin nintzen motuta guztira, jata betxua utzi. Pibotioik alu bat izatea. Bai, ez dira errak izaten, Eta jata aidian, farola jota, farola rigo. Bai, dana, euskal literatu guztia ikusi nundan bizitza. Hortxe kontuatu zinen obra hori plasmatu behar azaleratu nahi zen hori zure eskaioan. Eta antxe piztutzi zeidan argila, Hasier. Argila. Bai. Eta gio altxan itzan da itzali nun, zatek konsumo hundiko bombila zen. Horretik itzali zen nun. Bai, argila. Eta utziko didazu irakurtzen pasarteren bat? Irakurri, Hasier, lasai askoan. Hemen txadaukazu bat. Bai, dana dia mamitxu. Eskubiko besoan eskaiola eta ezkerrekin egin behar da gaiol... Hilario, hau, eziazu egin, sautrela zuzenean, mesedez. Hemen aldaketa handi bat sumatzen du zure literaturan. Bai, obra erotikoa da, eta nik erregistro aldatu nahi nun. Baina gu orain arte zintzo, portatu geha zurekin, eta zuzenean erregistro aldaketa sakon hau benuen, espero. Galdatuko bia gauzak, saion, tan Hasier. Bueno, besarka gaitezen, bai, Hasier, besarkatu. Kontu zapelatzen. Bai, kontu zapelatzen, gustatzen zaiota. Bat egin gaitezen. Bai, bat egin gaitezen. Bai, hemen roze asko ziok, bai. Liberatu, Hasier, liberatu. Ni eunero liberatzen lauk. Kafe makinan kafia hartuta edo. Baina. Seik beguten lauk, bai. Eta zenbatez txiki bat itxia baldaka, Hasier? Ez, bai, Hilario, ezin da ba. Oentxe bertan beristain, egibideaneko beristain etorriko bat, eta itun berriagin eta platoa erabili beharra. Joño, itun berrian nik... Zuek idatze eta alda? Ez, baina, hor kapitulo bat bada analizatu nuna. Bai, eskerrik asko, Hilario, bai, Korintierrak eta Lazarota, bai. Eskerrik asko, Hilario, datorren aster arte, seguruenik, eta zuri ikusentzule, datorren aster arte, Errepublika txiki honetan. Gaur, Errepublika baino, diktadura txiki bat. Dala esango nire? Eskagi eloi, jarri behar duzut azkenean.